Jakin duzue agian, Ipar Euskal Herriko 128 egiak biltzen dituen Euskal Hirigune Elkargoko presidente behia, Euskalduna eta abertzalea da. Alain Iriart du izena. Halere, ezak diezaiogun nabardura pixka bat. Iriart Euskalduna da, bai, abertzalea ere bai, EH Baiko kidea. Baina etiketa politikoetarik urjun egoten entxeatu da azken aldian, eta horreka albidetuko zion posturako hautatua izatea agian. Elkargoko taldea osatua du orain, artetik anitz negoziazio eta zenbait egebantza politiko. Abiatu behiden agintaldirako martxan da beraz Euskal Elkargoa. Zer aldaketa izanen dira kudeaketan eta politika publikoen hildoan, zer erronkari buru egin beharko diote abertzaleek, goazen aztertzera. Herriko bozak martxoan fini eta Euskal Hirigune Elkargoko lehendakariaren hautatzeko momentua heldu zen apirilaren 11an. Herriko bozen 3. itzulia, komunski deitzen zaion bezala. Biziki hertsi ibili ziren bozen kontaketetan, atera zen arte emaitza ofiziala. Alain Iriart bilakatu zen Euskal Elkargoko lehendakari behia. 119 lortu zituen eta gibelean baratu zitzaion Jean-René Etxegarai ordu arteko lehendakaria 102 lorturik. 4 hautagai izan dira Euskal Elkargoko lehendakaritzarako. Hiriburuko auzapez zen Alain Iriart EH Baiko kidea, Jean-René Etxegarai Baionako auzapez makronista eta ordu arteko elkargoko lehendakaria, Peio Etxeleku kanboko auzapez jeltzale izendatu behia, eta Pascal Lezellier Baionako eskuin mutujeko hautetxia. Baina ara, lehen itzulian etzen gehiengo absoluturik gertatu. Etxegarai atera zen lehen, 98 lorturik. Gibelean baina ez urjun, Alain Iriartek 85 lortu zituen. Peio Etxelekuk 28 eta Pascal Lezellierek bakar bat. 4 suri izan ziren eta baliogabe bat. Bigarren itzulia abiatu aintzin, Etxelekuk hautagaitza kendu eta asamblearen aitzinean iragarri zuen pertsonalki Iriarten alde eginen zuela. Lezellierek ere hautagaitza kendu zuen. Etxegarairen eta Iriarten artean hautatu beharrez, beraz, 222 hautetxiak bozkatzera itzuli ziren eta bozaren emaitzaz jadanik spoiler egin dizuet. Lehendakari behia du Euskal Hirigune Elkargoak. Interesgarria da beraz, Alain Iriart norden jakitea. Ibilbide luzea du Ipar Euskal Herriko politika instituzionalean. Ezkerreko mugimendua abertzaleari atxikia izan zaio beti, baina garaiaren arabera etiketa abertzalea baztertu eta bere bidea egiteko hautua ere egin izan du. Nabaritu zaio alde hori Euskal Elkargorako kanpainan ere. Behin eta behiz azpimajatu baitu, bera ez dela talde politiko baten lemazaina, berea proiektu hautagaitza bat dela, dogmatismotik urjun dagoena. Ezker abertzaleak emaitza historikotzat jo du Iriarten hautestea. Lehen aldiz Ipar Euskal Herriko instituzioak lehendakari euskaldun eta abertzalea lortu baitu. Ezin liteke aldaketaren importantzia ukatu, baina hautetsiek horren alde egin ote dute egiazki? Bada Iriart eta Etxelekuren hautagaitzak nonbait batzen zituen elementu bat, deszentralizazio orokor baterako gogoa. Hori izan baita Etxegarairen agintaldien kritika nagusietarik bat. Elkargoaren baliabide gehienak Lapurdi kostaldera bideratu izana, barnealdeko egiak bazter utzirik. Botere zentralista, teknokratikoa eta klientelista gauzatzea leporatu dio batek baino gehiagok. Barnealdeko hautetsi anitzek, kontsideratu dute ez zutela lekurik edo ez zirela entzunak, erabakiak haiek gabe hartuak zirela eta elkargoaren inbertsioak nagusiki kostaldean egiten zituztela. Lujalde oreka hobetzeko Iriarten proposamenak oihartzun baikoja izan du alde horretatik. Eta abertzalean irudia ere aldatu da. Ipar Euskal Herriko mapa politikoan haien presentzia normalizatu da eta ere hitzetan elkarlanean aritu dira beste hautetxiekin, ala nola azken 10 urteetan Euskal Elkargoan. 3 egitura ditu gaur egun Euskal Elkargoak. Egietako ordezkaritza duten 222 hautetxiak elkargoko biltzajean biltzen dira.
Hori da instituzioaren erabakigune nagusia. Ondotik batzorde iraunkorra dago, 72 hautetxik osatua elkargoaren egunerokoa kudeatzeko. Gaiak elkargoko biltzajera eraman aintzin, gai horietaz gogoetatzeko eta haiek lantzeko ardura du, baita bigarren mailako erabaki batzuk hartzeko gaitasuna ere. Eta, azkenik, batzorde eksekutiboa dago, elkargoaren gobernua nolazpaite jaiteko, 34 ordezkari dituena. 15 lehendakari orde, 9 kontseilari ordezkari eta 10 lujalde eremuetako erreferenteak. Horiek denak orain dela 3 aste trenkatu ziren. Orokorrean, Iriartek berak proposatu zituen lehendakari ordeak onartu zituen elkargoko biltzajak. Hemen zehaztekoa da hala ere, lujalde poloetatik seinalatzen dituztenen artean egin behar duela proposamena lehendakariak, hots inposatzen zaizkion autuen artean. 13. lehendakari ordearen hautatzeko momentuan iritsi zen kalapita. Bernard Lugajo gotaineko auzapeza hautatzea proposatu zuen Iriartek, baina haren kontra aurkeztu zen Christelle Mange soitako auzapeza. Ezkerrekoa da Lugajo, eta Emmanuel Macron Frantziako presidentearen aldekoa Mange. Zuberoako lujalde eremutik bien izenak atera ziren, eta Mangek Iriarti leporatu dio gizonaren alde egin izana. Horrela adierazi zuen publiko aitzinean. 2008tik naiz hautetsi eta 2010tik auzapez. Zilegitasun osoa dut halako kargu bat hartzeko. Ezin naiz kukutu eta usardiaz jokatu behar dut. Ezkerreko alderdi politikoen arteko antolamenduek 4 gizon proposatu zituzten. Parekidetasunaren aldagia bukatzean, txalo zapajada ezagun izan zen gelan, eta bozkatu zuten hautetsiek Christelle Mangen alde gehiengoan. Parekidetasunaren alde izan zenetz edo ezkerreko hautagaitzaren kontra ezin baieztatu. Ororen buru alere, zentro eskuineko tendentziakoa da Iriart ezkerreko lehendakari izendatu behiaren biltzaja. Ejana zuen berak ere, etzetojela dena azpikoz gora jartzera. Ezin izanen du, dena den, taldearen gehiengoa, politikoki gutienez ezpaitu aldekoa. Aldi berean, ejan zuen denekin lan egiteko gogoa duela, eta horretara doa datozen 7 urteetarako. Hori izan da dena gaurko, datozen egunetan trenkatzekoa dute lehendakari orden banaketa, orduan adi egon. Gaiak interesatu bazaitu, informazio gehiago atzemanen duzu Behiaren webgunean, eki hegemundegiren politika saileko artikuluetan batez ere. Horiekola, utziko zaituztet bakean, elduden hilabete arte.